holan biziko duten urte bakarra izango da orduan hitz egiten nau, badakit oso polita izango dela niretzako eta oso berezia, baina ez daki zer espero. Danok esaten doztie bardina, dala oso polita, dala lan asko, agenda da oso estua, joan bar gara lekupillo batera, baina oso polita dala, urterik onena izango dela eta disfrutateko, hori da esaten doztiena, disfrutateko da txupina gorantza botateko. Gertzen dut, ia danera joan bar nazela, pena dekote, ezin egotea izeberriko gitarau osoan, ze urtero azkenean egoten naz, eta urten badakit beste konpromesu batzuk eukiko dutezela, eta apurtzu penaz nau, baina bestalde batetik, karo oso gogotsu, danean egoteko, eta prest, botaten doztienerako, prest nau. Datorrena, datorrela. Luzaro izen naz konpartzakide eta azte nagusi asko dekotez sorbaldetan, eta ni badakitze egin behar dan, 10 egunak ondo aguantetako, naiz eta lo askorik eginez. Gainera urten azkenean umetzu egaz ezingo naz urten jaien horren beste leheniten eban bezala, ezta? Orduan igual, lo gehiago ingo dut beste azte nagusietan baino, orduan badakit deskantzeta egongo nazela da indarrez egunero. Oso berezia da zure burua ikustea, zekaro, zuko ikusi dozu txupinerak bizi osoan eta ikusi dozu hori dirana, azte nagusiaren ikono bat, irudi bat, eta oso berezia da txupinera gainera konpartzakideentzako, ezta, oso pertsona berezia da azte nagusian. Eta zure burua ikustea holan jantzita, ezagutzen dozu, hor konturatzen zara zuzarela txupinera, eta egiazkoa dela eta benetazkoa dela. Eta, bueno, jantziak irauten badauz, horrek 10 egunak ondon ikuste dut amaituten danean azte nagusia, garbitzera eta gordetzera, ezin kendu ibili behar gara aste osoan. Dana irabazteko prest, urtero bezala, Urtero bezala, danatara heltzen gara, gure plana beti izeten da dana egitea, izeberri gastronomikoetan oso izen hona deko. Mantentzen duguna urtean, txupeneraren urtean gainera, gogo asko gaz, gauz, eta gainera 40. urte hurrena eta dana, eta herrikiroletan eta urjokoetan urtero bezala, dana emoteko prest, eta danean, aldan danean. Dekogu rock pilo bat, dekogu azteko domekan hasten dira Los Cojones, rock puro y duro direz, baina gero dakarguz kanbotara bebai, dekogu Klejos Band, Cherry and the Ladies, dire pin-up talde bat martitzenean datorrenaz. Euren aurretik dekoguz bilbotar batzuk deitzen direla Mama Gigiz, txenda beholan rock country oso txulo, eta dekoguz kontzertu pilo bat. Badekogu gure programa begiratu eta etorri ikustera.